Hau, 8. edizioa da, pentsatzen genuen, Nantiriko jaietatik urte bat itxaron behar zela, berriz herriko kuadrillak elkartzeko. Orduan, atera zen aukera hau egiteko kuadrilla eguna, eta pixka bat urtean zehar kuadrillak elkartzeko eta horrelako egun polit bat egiteko. Goizean pixka bat umeen txako aktibitateak, gero dau pintxo eta sukalki txapelketa, gero arratsaldean kuadrilla jokoak, eta gero kontzertuak arratsaldez. Zintururi plaza osoan zehar, ipinitu kartel feminista batzuk, mugimendu feministara bultzada bat emateko, eta ez dugulako hau da, gune feminista bat, erasorik gabekoa. Umeen txako gehien bat egin ditugu txoko espezial batzuk, azkenean kuadrilla eguna da, dauka balore espezifiko batzuk dira herrikoia, anitza, feminista, etorkine laguntzeko prest gaudela, eta orduan horretarako egin ditugu hainbat txoko, eta txoko bakoitza gauza baterako da, adibidez txoko feminista bat, gero txoko nolabait natura txokoa edo ekologista, eta horretarako, pixka bat gure baloreak adierazteko.